Holan bai, etorri leike, biharrea, holan bai. Karo, txalo txesta zuen, eutakatelako amen. Informazio jona. Bueno, sari banaketiaz hasikoa, eta sarixak banatzea datozela holtza Marieli Ituarte, Markina Xemengo udaleko kultur zinegotzixe, eta Bidane Bazkaran, Hemen bertoko ordezkarixe. Bazkaran gaztak, ederrak, jogurrak, ederrak. Eta, bueno, itxi behixa zuedanok. Eta, saridun bikotiaz hasikoa, trrrria hori, redobli, hori. Zazpireun eta larogeta 9,5 puntoaz, Xabier Etxaniz eta Ainara Zaizar. Hirugarren urte, hirugarrena da, ezta? Hirugarrena da. Bai. Zorionak bikote, Zarixe, Marielik, bale, gero banatuko hori, bale, errezoi. Eta hon, 9. hasiko na. Parkatu, puntua zine ipesanen berdot edo zelan du hau ez. 9. Ez da erreze asuntu, Egoi Petite eta Mikel Elizaran, txalo bero bat! 250 euro. Zoizonak, zeuei be. Gozatu dugu, Zortzigarren, Ander Blasko eta Jonander Azkue. Hori. Zoizonak zeuei be. Ondo. Ez, ondora. Zazpigarren, Jaume Parra eta Hector Folk Maazti. Hori bikote. Zeuei, eskerrik asko zeuei. Seigarren, Alaitz Roteta eta Ander Duñabeitia. Hori. Eskerrik asko. Bosgarren, Irati, Arzeluz eta Mirari Plazaola. Zoizonak, zeuei be. Hori. Hata, esaten dabe, honek. Trikitilaxak. Laugarren, Enaitz Alberdi eta Elaia Diaz.
Hori, bikote. Zoixonak, zeuei be. Eta, hirugarren, Andoni Oru Ezagazti eta Uxuek Erejeta. Hori. Zoixonak, hot, hui! Eta bigarren postun, Leire Zumeta eta Maia Arza. Zoixonak, bikote. Hori. Hauxe esan da gaurko txapelketie. Espero dau asko gozatu dozuela, trikitixe. Ai, txapela, ai! Bale. Zuek ez dozue faioik etxen. Ia, txapeldu nahi! Xabier Etxaniz eta Ainara Zaizar! Zoixonak! Hori! Ia, txalo zaparra da hori! Zeo zen nahi zu esan? Bueno, eskerrik asko lehengo kuadrilakoi etortzearren. Etxeku eire bai. Ez dakit, hau izango duen azkeneko txapela eo ez, baino txapela Ainara nik uste gubitxo maiz direula. Hau geuretzat.